Egunon, ni Bai Ugarte naiz, eta nire pertsonaia Ametsi da. Nik 16 urte ditut, eta Donostian bizi naiz, Tegiako auzoan. Ni Aritz Basterra naiz eta Jon da nire pertsonaia. 22 urte ditut eta Bergararra naiz. Nire izena Ander Rovira da. Bilbokoa naiz eta 21 urte ditut, Laster 22 ditut. Gorkaren papera egiten dut serian. Nire kirolari gustokoena tenisa eta padela da. Nire kiroli gustokoena futbola da. Nire kirol gogokoena futbola da. Kirolari gustokoena segurona Oiarzabal da, Realeko kapitaina. Kirolari gustokoena Djokovic da. Italo Ferreira, surfista. Niretzako hobi bat gitarra jotzea da, nire asko gustatzen zait gitarra jotzea, eta baita judo egitea. Surfita gustatzen zait. Bien bat, Zarautz o Debaldean. Abestirik gustokoena, igual Afrika Totorena. Asko ditut, baina bat esatekotan gatxikal batzoki. Ertzainak taldearen Aitormena abestia erabakiko du. Ez dira betiko garai honena. Nire pelikula gustokoena da Shutter Island, Leonardo DiCapriok interpretatua. Bohemian Rhapsody. Queen asko gustatzen zait. Zaila da, erabakitzea, baina egia esan nire asko gustatzen zait Love Actually film britainiarra. Gabonetako film oso polita da, nik gomendatzen asko ikustea. Nire libururik gustokoena da La caída de los gigantes, Ken Folleten liburua. Sé lo que estás pensando, de Jon Verdon. Los pilares de la tierra liburua erabakiko nun, Ken Folletena, oso ona. Luzea, badakit igual pereza pixkat emateko lastea, baina oso ona da. Amets egia da pertsona izaia dela, hasieran festa oso atsegina, baina gero ikusten da barruan daukan hor barne konfliktu bat, nola islatzen duen baita bere aitarekin daukan erlazio zaila, lagunekin daukan erlazioa, berak barruan ditun utxuneak pentsatzen du bakarrik jendeakin bete daitezkela eta jendeak beste pertsona bat aurkitzen badu, baina zure lekua kanpoan geratzen dela, eta ametsek daukan hor barne konfliktu hori asko gustatzen zait, interpretatzeko polita da, gainea. Serian transkurtsoan daukan aldaketa bere pertsonan. Nire pertsonaia gehien gustatzen zaidana da, beti egongo dela erdigunean beste pertsonaien artean eta ongizatea bilatuko duela, tentsio eguneetan bakea eta patxadatasun hori bilatuko du.